musika deskribitzara da, mundu honetan ezakit gauza zailagorik dagoen. Eta batez ere gauza xume bat denean, kasu nire ustez hau da talde disko bat zentzuetan, baina lehen Angelek aipatu du oreka handia antzematen diola hitzak eta doinuen artean, da hori niretzako lorpena handia izango ditzake. Naiz ez dakidan zer dan hori. Eta baneki gehiago eragiko nuke baina. Eta ez dezaket deskribitu benetan, hain da disko zuzena eta hurbila ibiltzen zait. Eta gaiak ere bai nahiko nabarmen, nahi duteken nabarmenak izan. Eta orduan, ustez berehala entzun duzula, jakinen duzula zertaz hain naiz.